Arostegiaren epaiketaren 3. egunean orduko Baztango alkatezena Arostegiako lanak baimen guztia gabe hasi zirela azpimarratzen du. Gaurko saioan akusatuek testigantza emango dute. Elizondoko Benito Meniko langileak 10 eguneko greba hasi dute aste honetan. Protestaren helburua Benito Meni bizi duen egoera larria salatzea da. 1936ko kolpearen ondoren hildako baten gorpuzkiak atera dituzte jaitzen. Dik Rekalde sortzaile iruindarrak eroritako eskuliburua, erakusketa jarri du ikusgai Ziudadelako mistoen eraikinean, hauskortasunaren eta memoriaren inguruan hausnartzeko gonbidapen bada. Ongi etorri Xaloa Telebistara, gaur kontan ikusten duzun bezala justizia jauregin elkartuga, hemen Iruinen jakinen gainen zautean bezala 7 baztandarren epaiketa bat da ematen hemen 19tik 23, eta gaur maiatzen 27 7 baztandarren deklarazioa eman bar da, badakizuenez zigor ekonomiko baten arriskun daudelako, eta nola ez bakartzel zigor baten arriskun berazonea bertatu Xaloa Telebistatik ikustea eta komentatzea jendekin zertan dabilen epaiketa hau. Nola bai, eta llegatu gara epaiketean akaberara edo. Ikusi da argiki egun hauetan zen izan den fiskalaren jarrera, izan ere behin eta berriz saiatu da talde antolatu batean akusazioa mantentzen eta liderazgo bat edo bilatzen. Hala ere uste dugu Guardia Zibilak eta Foruzaingoak nolabait ez diote errelato honetan lagundu, baina ez gara bat ere fio justiziarekin, izan ere justiziak berak badakigu zeren baiten artikulatzen den, eta justiziarengatik ere gaude zentzu batean hemen. Aipatu nahiko genuke baita ere Nafarroko gobernuaren jarrera salagarria dela ere, izan ere UGPA beraiek onartu zuten, beraiengatik gaude hemen, eta UGPA momentu batean ez balitz onartu izan, ez ginateke inoiz testu gore honetara ailegatu izanen, beraz, uste dugu bertako politikariek ere ardura dutera epaiketa honetan. Gaur akusazioak 7 herritarrek deklaratuko dute, beraz gure elkartasun guztia adierazi nahiko genieke haiei, eta espero dugu dena ongi joan dadila. Ikusi da haien errelatoan nolabait behin eta berriz talde antolatu baten justifikazioa dutela, eta gainerare indarkeria hitza erabili dutela behin eta berriz astelehenean hala egin zutela. Asteartean ez azkenean izango Guardia Zibilek edo Foruzaingoak ez diote errelatu horretan lagundu, baina hala ere uste dugu argi eta garbi fiskaltzaren jarrera zein den, beraz, adibideak edo frogak ez baituzte ere saiatuko dira justifikatzen egoera hori, ez gara fio. Gaur gakoa, auziperatuen ahotsa adituko dugu lehendabiziko aldiz. Bai, guk behin eta berriz eran duguna uste dut ez dira sorpresarek izanen, ez ziren 7 izan egun haietan kanpaldian egon zirenak, beraz uste dut guk defendatu dugun errelatoaren baitan solastatuko direla. Joseba Otondok 2015 eta 2023 artean Baztango alkate izandakoak nabarmendu du 2021ko apirileko Arostegiko obrak hasi zirela, sustatzaileak baimen guztiak behar bezala izan gabe. Otondok azaldu duenez inork ez zion jakinarazi Baztango udalari Arostegiko obrak hasiko zirela, eta hasi zirela jakin ondoren udaltzainak bidali zituztela, hori horrela zela egiazta zezaten. Horrekin batera Nafarroko gobernuarekin harremanetan jarri ziren egoera argitzen saiatzeko obrak baimenduta ez zeudelako. Ildo horretan gogorarazi du obren esleipen agiria kontratuen auzitegia baliogabetu zuela sindikatu batek labek aurkeztutako errekursoaren eskariz. Ukatu egin du Baztango alkatetzan aritutako Garbin Elizegik Arostegiaren aurkako oposizion buruzagitzarik izan zuenik, eta nabarmendu du proiektuaren aurkako mugimendu zabala zela. Ernesto Pratek 2021-etik 2024 Lekarozko alkate juradoak azaldu duenez ez ziren Arostegiko lurretarako sarbide guztiak ezi, baizik eta bide batzuetatik ibil zitezken obrak hasi ondoren. Azaldu du obren hasieraren berri izan zuela bizilagun batek jakinarazi ziolako makinak sartu zirela lursalera, baina ez zekiela hortarako baimenik ote zuten eta horregatik jarri zela harremanetan Baztango alkatearekin. Ernestok azpimarratu du Lekarozko obren aurka egin zituzten elkartaratzeak agintaritzari jakinarazi zizkiotela eta modu baketsuan egin zirela, eta adierazi du ez duela inolako ezaitasunik Jose Marirekin. Ahotsakako kamerari batek eta Xaloa Telebistako arduradunak adierazi dute Guardia Zibilak eta Foruzaingoak ez zietela eskatu Arostegian grabatutako bideoak emateko.
Fiskaltzak eta akusazioek dokumentu froga gisa aurkeztu dituzten bideoiek eta institutu armatuak internetetik deskargatu zituen, bertze egiaztapenik egin gabe bezperan aitortu zutenez. Biek azaldu dutenez erreportajek egiteko batzutan aintzineko egunetako artxibo irudiak erabiltzen dituzte eta beraz ezin zuten ziurtatu auzian emandako irudietan guztiak epaitzen diren gertakarien lekuari eta egunari buruzkoak direnik zalantzari gabe. Asteazken honetako saioan Elizondon destinatuta zeuden 5 foruzainek deklaratu dute eta protestan indarkerizko ekintzarik ikusi ez zutela adierazi dute. Hala azaldu dute personak makinen aintzinean eserita ikusi zituztela, baina ez zutela langileenganako mehatxurik edo irainik ikusi. Gaurko saioan ortzegunan akusatuek testigantza emango dute eta ondoren fiskaltzaren akusazioen eta defentsen ondorioak aurkezteko bidea irekiko da. Elizondoko Benito Meni egoitzako langile 10 eguneko grebari ekin diote. Iaz itxi zuten eraikina berriro ireki behar dela azpimarratuz. Horren ondorioz langileak kaleratu eta 30 egoilar baino gehiago birkokatu ziren. Negoziatzera esertzeko eskatu diote enpresari eta diru publikoa jokoan dagoenez erabakiak hartzeko eskatu dio Nafarroko gobernuari. Astelehenetik maiatzaren 28 bitarte lanuzteak deitu dituzte enpresaren eta Nafarroko gobernuaren jarrera salatuz. ELA sindikatuak prensa ohar baten bidez jakinarazi du mobilizazio hiekin 36 greba egun batuko dituztela langileek. Azaroan gatazka hasi zenetik zuzendaritza ez da eseri sortutako egoerari heltzeko bilera bat ere egitera eta gainera hitzarmenaren negoziazioa erabat blokeatuta dauka adierazi du sindikatuak. Asteartean grebalariek elkartaratze egin zuten goizeko 11etan Nafarroko gobernuko eskubide sozialen departamentuaren atarian Iruñan. Sindikatuak azaldu duenez, Hermanas Hospitalarias enpresak Nafarroko gobernuaren baimenarekin Elizondoko Benito Meni zentroak dituen 3 eraikinetako bat ixtea erabaki zuen. Etekinak are gehiago handitzeko enpresak eraikin hortan zeuden 36 erabiltzaile birkokatu zituen. Emandako zerbitzuaren kalitatea okerrera eginez. Plantillaren zati bat kaleratu zuen, baztanen eragina zuena eta lan baldintzak okertu zituen eta enplegatuen funtzioak aldatu ziren, zehaztu du. Sindikatu horrek azpimarratu duenez osasun mentaleko arazoak dituzten herritarrak zaintzea zerbitzu publikoa izan behar da, eta enpresa horrek bere ospitalean garatzen duen jarduera hori. Hala, Nafarroko gobernuak nahiago du zerbitzua negozioa lehenestean duten enpresei azpikontratatu, esan du. Hori dela eta ELA sindikatuak aldarrikatu duenez, diru publikoa kalitatzezko zerbitzua eta lan baldintza ona bermatzeko eta eskualdeko despopulazioa geldiarazteko erabili behar da. Atzo arratsaldean auto eta pankartarekin protesta egin zuten Elizondoko kaletan zehar. Nafarroko Memoriaren Institutuak Nafarroko gobernuaren 2028 desobiratze planaren barnean bultzatutako lanei esker aurtengo lehenbiziko desobiratzea egin ahal izan da Salinas de Oro Jaitz herrian. Arantzadi Zientzia Elkarteko talde teknikoak egindako prospekzioak arkeologia eta antropologia lanez arduratzen denak memoria eta bizikidetzako zuzendaritza nagusiarekin egindako urteko hitzarmenari esker bere emaitzak eman ditu eta herriko bizilagun batek helarazitako informazioa berretsi ditu. Bizilagun horrek adierazi zuen hobia erabilerari gabeko lursail batean egon zitekela, bere etxe bizitzatik gertu. Atzo goizean egun ezezagunean hildako persona lurpetik ateratzeko lanak egin dira. 1936ko estatu kolpearen ondoren matxinatuek piztutako indarkeri politiko kanpainaren testu inguruan. Auzokide horrek jasotako testigantzak adierazten zuenez alkateak eta uniformedun 2 personak eman zituzten lurperatzeko aginduak, baina ez da argitu militarrak, poliziak edo milizia karlistak edo falangistak ziren. Iturri honen arabera, hilketa etzen herrian gertatu, Etxauritik datorren errepideko leku zehaztu gabe batean baizik.
Eraildakoaren identitatea oraindik ez ezaguna da, kontuan izan behar da, naiz eta eremu hori dozenaka hilketa izan ziren, bertzeleku batzu baino Iruñerritik urrunago egon, zantzu eta testigantza nahikoak daudela, inguru horretan hilobiak daudela adierazteko. Eta hainbat persona hil zituztela bertan, baina informazioaren zehaztasun faltak zaildu egiten du argitzea. Nola nahi ere Nafarroko gobernuko lehendakariorde eta Memoria eta Bizikidetzako konseilariana Ollok adierazi duenez, Memoriaren Nafarroko Institutuak krimen hori eta bertze batzuk argitzeko beharrezko ikerketa egiten jarraituko du. Ziudadelako mistoen eraikinean jarri du Dig Rekalde artista iruindarrak eroritako eskuliburua. Erakusketa eta ekainaren 29 arte ikustenako da. Erran bezala, ehunezko bilgarriak, eskultura organikoak eta marra finekin eginiko marrazki garbiak bildu ditu artistak erakusketan, eta errutina duten ardatz nagusi. Hauskortasunaren eta memoriaren inguruan hausnartzeko gonbidapen bada bilduma, bai eta artearen trascendentziaren inguruan ere. Inigo Gomez Jaietako Hezkuntza eta Kirol alorreko zuzendariak eta Dig Rekalde artistak prentsaurrekoan aurkeztu dute 35 lan biltzen dituen erakusketa. Izenburuak erortzea, estropezu egitea eta nor bere burua berrasmatzea islatu nahi du. Denborak aintzinera eginala behin eta berriz agertu diren ereduak, irudiak eta formak berreskuratu ditu artistak, atzera egitearen poderioz aurrera pausoak emateko. Mistoen eraikineko erakusketa goizeko 11:30 ordu 1:30 eta arratsaldez 6:00 8:30 ikusten alda asteartetik larunbatera eta igande eta jai egunetan berriz goizez bakarrik 11:30 ordu 1:30. Astelehenetan aretoa itxita egonen da.